Zeintzuk dira Urkulluren gobernuaren erronkak, berak esan du, alde batetik, hiru talde nagusitan banatzen ditu, krisi ekonomikoa, autogobernua eta bakea, Lander Garro, Gabon. Hoiesek aldira erronkak edo beste batzuk badira? Hombre, nik uste erronkak ugaria direla, ez? Baina Asiako galderara itzuliz, nik entzuten dudanean agintari baten bizkarraren gainean jartzen dela gizarte oso bat lideratzeko erronka, kasu honetan esaten da, ez? Izango da Urkullu erronkei aurre egiteko gai. Nik galdera hori entzuten dudanean, etorren zaite burura, irudi pixkat kazikila, ez? Alegia, agintari batek egin behar du. Alegia, agintariak ez dira herritarron ordezkariak. Osa, gizartea zipintatzen dugu asuntu guzti. Ez da gobernuaren erantzunkizuna aurre egitea? Gobernuaren erantzunkizuna da gizarteak eskatzen dion hori egitea, ez? Santi Reyes, Gabon. Bai, nik baita ere galdera hori erantzunez ea Urkullu gai izango den. Bueno, Urkullu edo Eusko Alderdi Jeltzalea bakarrik ez da gai izango. Kontuan izan da, legebiltzarrean daukan indarra kontuan izan da, ez? Nahita nahi ez, beste alderdi batekin edo gehiagoekin izan beharko ditu elkarrizketak eta akordioetara iritsi beharko da. Horregatik Urkullu, hau da, Eusko Alderdi Jeltzalea bakarrik ez zingo du legaldia aurrera eraman. Santik sartu du akordioen gaia, horretaz hitz egiteko, Josune Barrena, Gabon. Gabon. Nahi baduzu, Bai, Santik oraintxe bertan komentatu duenaren hildotik. Erantzunkizunaren kontuan. Bai, noren erantzunkizuna da? Erantzukizuna da gobernua egin duenarena. Eta kasu honetan, hauteskundeak irabazi dituen taldearena da. Ez da Urkullurena bakarrik, Urkullu eta bere taldea, 27 hor daude, erantzunkizun nagusia hor dago. Horrek ez du esan nahi, berak bakarrik duenik. Bera bakarrik ez da gai izango, herri honek dituen erronkei aurre egiteko. Bera bakarrik ez. Horregatik, ikusi beharko dugu orain, gai izango den behar dituen laguntzak, behar dituen akordioak eta behar duen negoziaketa hori lortzeko. Hor dagoela gakoa uste dut. Adostasunak lortzea, komentatu dugu, lan makala, ez da, aintzan ezen arro? Bueno, egia da, hemen gutxiengo batek osatzen duen gobernu baten aurrean gaudela, eta beraz, ezinbestean, elkarrizketa aurrera eraman beharko da, eta gainera emaitzak eman beharko ditu, ez? Momentu honetan asko hitz egiten ari dira talde batzuk eta besteak aurrekontuen gainean, eta nola negoziatu beharko litzateken aurrekontu hori, baina kontua da, oraindik ez daukagula gobernu programa bat, ez aurrekontu bat, orduan, ez dakigun zerbaiten gainean ari gara. Dena den, nik uste dut, hemen hitz egiten denean politikatik eta gobernutik zer egin behar dan, kontuan eduki behar dan, lehenengo gauza da, gobernu batek, eta kasu honetan gobernu autonomiko batek ezin dituela gizartean dauden arazo guztiak konpondu. Eta adibidez, jar dezagun krisiaren kontua, ez? Esaten denean, zer egingo du gobernu honek bizi dugun krisiari aurre egiteko? Gobernuak egin ditzake zenbait politika norabide egokian laguntzeko, baina danok jakitun gara, gobernu autonomiko batek ezin diola egin aurre daukagun krisia askoz ere handiago delako, eta politikatik haratagoko eremuetan eraginkortasun handiago duten botereak daudelako. Aintzane, orduan, estatusa edo autogobernuan sakontzeak lagunduko aldu? Krisi hori arintzeko edo? Hombre, nik ez dut esango, noski eskumen gehiago izango bagenitu, adibidez gizarte segurantzaren kompetentzia, horrek berak eskumen gehiago emango likukete, hainbat politika aurrera emateko, baina gogoeta pixkat orokorragoa egin nahi nuen esanez bezala, lehenengo gauza egin behar dugunean eskatzen hasita gobernu bati, da kontuan hartu gobernuek ezin dutela dena aldatu. Gobernuek bai egin ditzakete zenbait kontu, ez? Eta nik uste krisiaren alorrean sartuta, behintzat batzuk apuntatuko nituzkez, batetik beharrezkoa da, enpresei eta oroar gure familiei ere kreditu lineak edo finantziazioa edo nolaiteko likidezia bermatzea, ez? Eta hor ikusi da, zenbait enpresek badutela lankarga bat, baina gero ez dutela likidezia hori aurre egiteko. Beharrezkoa da lan gehiago galdu ez dezagun, funts bat sortzea. Confebaskek ja dagoeneko proposatu du. Bai, nik uste dut... Horretaz ari zara? Bai, holako zerbait, gobernua eta ekimen pribatuaren artean funts bat sortzea, likidezia hori bermatu egon dadin, eta beraz lanpostuak galdu ez daitezen. Hori egin dezakegu.
dezake gobernuak. Hori bezala, egin dezaken bezala, zerga politika birbanatzailego bat sustatu, nahiz eta esten Eusko Jaurlaritzaren kompetentzia, baina bai sustatu dezake eztabaida bat guztion artean adostasun berriak sortu ditzagun, eta noski, hemen aipatu den bezala, aurrekontuak atera behar ditu, eta horretarako elkarrizketa bultzatu behar du. Baina hau esan da, bakarrik esan nahi duena da, gauza batzutan lagundu dezakela ekonomian aurrera pausoak ematea, baina politikak ezin duela ekonomiako arazo guztiak konpondu.